praktikoa delako, ez zentzu pragmatikoan eta hori, baizik eta Aristotelesen zentzuan, ez. Praxis, hau da, jakintza bat problemei lotuta dagoena eta episteme ez den, ez. Praxis eta episteme desberdindu egiten dira, ez. Bueno, az gaitezen orduan euskeraz egingo dut eta astiro hitz egingo dut, gure lagunek ulert dezaten eta bar. Hala ere ikusten baduzu arazoak daudela zera egiteko, jarraitzeko durrela, gaztelaniara pasatuko nintzateko. Ze ez dut oso zera filosofikoa egingo, ulertzen? Historiari erreparatuko diot gehiago, historiari. Eta baita ere Adrianei planteatu zidan erronkari erantzuten saiatuko naiz, ez. Bera planteatu zuen iratzea bat egin dugu, dinamika hau sortu dugu, hain zuzen ere filosofia ikasketetan ikusten dugulako horrelako gutxunea dagoela, ez dugu ezer ikusten Hegel idealismoaz, orduan gutxune batzu ditugu eta hoiek landuko ditugu bereziki, ez. Orduan, utxune horiek ez daude bakarrik Alemaniako idealismoan eta Hegelengan eta utxune horiek daude baita ere materialismoan eta materialismo filosofikoan. Bueno, materialismo filosofikoa deitzen zaio baita ere Gustavo Buenoren filosofiani. Bueno, filosofia. Ez natzaizu horretaz hitz egiten ari. Hau da, ez da materialismo filosofiko hori, baizik eta filosofia materialista, ez. Mugimendu iraultzailean egindakoa eta hori 20. mendean. Orduan, hor saiatuko naiz erreskatatzen figura batzuk nik uste dut interesgarriak izan daitezkenak gaur egungo alternatiba iraultzaile bat edo behintzat kritiko bat eta eraldatzaile edo transformatzaile bat sortu ahal izan. Bueno, orduan, hasiko naiz lehenengo galderarekin, zertan datza zientziaren funtzio soziala, paper soziala edo zientzia zertarako. Izango litzateke galdera, ze hori eskatu zenidaten, horretaz hitz egiten. Orduan hor, erantzun posible bi daude. Batetik, erantzun bat, nolabait esateko mundu kapitalistan egokitzen dena eta beste bat mundu kapitalistatik. Hori da pixka bat erronka moduan utziko dudana eta landuko dudana gero. Baina hasteko ikusi beharko genuke zer den zientzia eta zertarako zientzia plantamendu kapitalista arruntentzat gaur egungo zentzunari lotuta dagoena, zentzu komunari lotuta dagoena. Orduan hementxe bertan esate baterako Euskal Herrian, zera bihurtu ingo zaizu, zera, hemendik ero deseristen bazara edo hemen, Bueno, orduan, zein da zentzunaren arabera, gaur egungo zentzunaren arabera erantzuna? Erantzuna hortze daukazue, bai bertsio neoliberalean, bai sozioliberalean. Neoliberala edo nahi baduzue badeitu eskumari, PNV eta bar, eta zentro eskerra edo sozialiberala, eskerra bertzaletari izango litzateke ez. Orduan, planteamendu biak berberak dira, eta oso labur identifika dezakegu zein izan daiteken erantzuna ez. Hori pintzen duan moduan, contribución al bienestar de la sociedad, a través de la innovación, del desarrollo económico, eta bar. Beraz, zientziak onura dakarkigu, ongizate sozialarentzat, berrikuntza dakarrelako, berrikuntza horrek balio du arazo sozialei eta aurre egiteko, ongizatea lortzen da horren arabera ez. Eta orduan, bai eskumako, bai zentro eskerreko norbaitekin elkartuko bagina, erakutsiko lizkiguke, ez dakit zenbat kasu, esateko horri pintzen dudan moduan gurpiletik hasita gaur egungo txiperaino,
eta zenbat gaixotasun ekidin izan aldiren zientziaren garapenari esker, eta esango ligukete, ez? Eta azkenean esateko zer? Azkenean esateko giza garapena zientziari lotuta dagoen zerbait, ez? Zientziari lotuta dagoen zerbait. Hori oso ikuspuntu unilaterala da. Garbi eta argi, hau izan daiteke tesi bat egiteko, orain esate baterako zera nola da? Grala egiteko edo izan dezakezu. Ez da hori horrela. Osea, gauza kuriosoa da, ze beti zientziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten du natur zientziaz eta teknologiaz eta barez. Baina garapena, giza garapena zientziari lotuta badago, ez da natur zientzia edo teknologiari, baizik eta giza eta gizarte zientziari. Giza eta gizarte zientzia izan da beti, giza garapenean modulatu egin duena natur zientziaren, teknologia, ingenieritzaren ahalmena. Ulertzen? Bestela, natur zientzia berdintzaile izan beharrean alderantziz. Jendea gero eta desberdinago, jendea gero eta hierarkizatuago egingo zuen eta bar, eta bar. Orduan, garapen nolabait esateko sozio-humanistak modulatu egin du zientziaren ahalmena gizakiaren nolabait aurrerakuntza markatzeko. Baina hori gauza jakina da, ez dute horretan zertan errepikatu beharrik. Guri interesatzen zaiguna da, ea beste ideia bat, beste irudi bat, beste erantzun posible bat dugun klase perspektiba batetik, begiratuta. Ez kapitalismotik, ez klase ikuspuntutik. Orduan, zein da funtzio soziala, izango litzateke zertarako zientzia, baina ikuspuntu horretatik begiratuta. Eta orduan erronka da, eta hau izango litzateke nire tok edo hitzalditxo honen helburua izango litzateke zelan integra dezakegun, nahi baldin badugu zientziaren funtzio sozialaz hitz egin, nik hori birformulatuko nuke esanez, ez bakarrik zein den zientziaren funtzioa gizartearentzat oro har modu abstraktuan, baizik eta hori lotu borroka eraldatzailearekin, transformatzaile sozialarekin. Orduan galdera, birformulatuko genuke esanez, zein da, edo zelan integratu behar dugu zientzia politika transformatzaile horretan, klase politika transformatzaile horretan. Ulertzen duzue? Orduan, eman. Orduan, hasiko naiz perspektiba analitikotik heldu barik perspektiba historiko batetik, ez. Orduan, erronka hori baldin bada, nik esango banizueke, galdetuko banizueke, historian zehar, esate baterako sozialismoaren historian eta zeintzuk izan daitezke referenteak erantzuteko aurreko galdera horri, zelan integratu zientzia politika eraldatzaile bat. Ez dakit, agian erantzungo zenituzkete izan batzuk, edo, baina oro har, eta hau da nire abiapuntua, sozialismoaren historian zehar, sozialismoak edo sozialismo historikoak zientziaren inguruan izan duen diskurtsoa oso ahula izan da. Oso ahula. Horre jartzen dizkizuet esate baterako zeintzuk izan daitezken irudi horien nolabait token batzuk, edo zera batzuk, ez? Garai batean anarko-primitibismoa eta ludismoa, makinen kontra eta 19. mendean eta industrializazioaren garaian eta sasoian, hor sozialismoa modu zabal batean ipintzen dut, anarko-primitibismoa, edo bestela, beste aldera pasatuz, eukiko genuke Lysenkoren kasua, ezagutzen duzu, ez? Stalinen garaian, Lysenko ezagutzen duzu, ez duzu ezagutzen Lysenko? Anarquista. Anarquista. Peor. Evolución kontra dolar edo. Hori. Darwinen biologia zientzia burgesa zen. Eta orduan, Stalinen garaian,
egin zutena izan zen beste biologia bat egin, erabat berria. Etxeko lanak, Trifon Lisenko, bale? Eta begiratu behar duzu zeo zer, zean espada baino, interneten espada baino. Da, orduan hori desastre izan zen, eta hori omen zen zientzia proletarioa. Zientzia berri hori, klaro, zientzia izan ezik, zientzia erabat sasi zientzia zen, ulertzen? Baina terminologia eta retorika iraultzaileaz jantzita eta abar, ez? Eta momentu horretan oso ondo egokitzen zena zeri, estatu sovietarraren ideologiari, bai? Orduan, kontu ez da, ez anarko-primitibismoan erortzea, ez eta zientzia proletarioa pentsatzea, zientzia berri bat dena, oso erretorika iraultzailea daukana, baina erabasasi zientifikoa dena, ez. Beste kasu batzutan, eta gutxiago ezagutuko duzu eta gehienetan horrela tratatu hori da zientzia, diskurso edo praktika iraultzailetan eta diskurso eraldatzailetan, ez, transformatzailetan, ez. Zientzia ulertu da epifenomeno moduan, hau da, borroka iraultzaileak markatzen zuen estrategia bat, esate baterako, eta hor, zelan edo alan, kokatzen zen zientzia, ez, aldemenean, epifenomeno moduan, laguntzeko edo, baina etzen integratzen borroka iraultzailean, ez. Orduan, kasu bat epini dizu eta hau bai ez duzuela ezagutuko, baina ezagutu beharko zenukete, oso interesgarria da, historiaren aldetik, Ziberzin kasuarena, ez. Txilen, Allenderen garaian, 1971, 1973an izan zen oso esperimenturik interesgarrena. Hau ez dizuet ipintzen kritikatzearren, baizik eta ideia honetan esperientziarik aurreratuena eta interesgarrena Ziberzin hori izan zen. Eta izan zen Txileko ekonomia sozialista, Allende etzen precisamente Felipe González edo Perro Sánchez, osea, ez Allende bere gauzekin eta baina ekonomia sozialista bat gauzatu nahi zuen, eta orduan erabili zuten zibernetika, baina begira ze garaian ari garen, zibernetikaren hasiera garaian, oraindik ez zeuden ordenagailuak, ez zeuden horrelako gauzak, planifikatzeko ekonomia Txilen. Ulertzen, da hori izan zen lehenengo saioa ez da Sobiet Batasunean ere zuten egin, Eskuban hor egin zuten. Eta horre kasu famatua dago, zuek ez duzu ezagutuko, baina kamioneroek egin zuten, Allende bota baino lehen egin zuten kristone greba famatua eta kasu hori beti aipatzen da Ziberzinen lotutako zelan 200 kamioiekin lortu zuten ekonomia ez kantzelatzea edo ez estopatzea eta bareta. Bueno, baina kasu historiko hauek, bai sozialismoaren inguruan sortu direnak edo garatu direnak eta ez diote erantzuten nik planteatutako galderari. Hau da, zelan integratu zientzia praxi transformatzaile batean, zelan integratu. Ze planifikazio hori, 1973an Txilen, hori ez zegoen politika barruan, ulertzen, hori zen politika sektorial bat, nola baita esatearren. Ekonomia oso zati garrantzia da, politika edo bizitza bat sozialean, baina zati bat da, ulertzen. Ez zuen zientzia eta gainera, klaro, zientzia bat zen edo teknologia bat, zibernetika, ulertzen. Baina hori ez zegoen integratuta praxi transformatzaile horretan, Allenderen praxian, ez epifenomeno moduan. Orduan, kontua Davidek oso ondo dakienez, behaekin horretaz lanean ari garelako doktora de tesian eta kontua ez da galdera hau planteatzea, eta orduan horrek ze esan nahi du, zientziak balio behar digula pentsatzeko zein den utopia edo pentsatzeko zein den gizarte sozialista edo dena delakoa, ez, kontua ez da horrela planteatu behar. Gizarte sozialista ez da, edo komunismoa ez da zerbait
lortu behar dena, utopio bat konkistatu behar dena, baizik eta egunero egin behar dena. Orduan, egoerak sortu behar. Horregatik hori pintzen dizuet, ciencia como elemento para la construcción de situaciones. Ulertzen? Hortik dago integratuta politika iraultzailean, politika transformatzailean. Egoerak prestatzen dituelako, lantzen dituelako, nolabait esateko, gizarte sozialista antizipatzen dituen. Bueno, orduan, zentzu horretan lagundu behar du modu esentzial batean hegemonia edo kontrahegemonia sortzen, eraikitzen. Bale? Eta integratuta politika baten barruan. Hori da ikusi behar duguna. Bueno, orduan, mugimendu sozialistari, hemengo mugimendu sozialistari baizik eta mugimendu sozialista historikoari erreparatzen badiogu, zer ikusten dugu, lehen esan dizuet irudi oso ahula daukala sozialismo historikoak zientziaz eta diskurso pobrea, hemen ikusiko duzu ez. Zein da diskursoa, zein izan da sozialismoaren diskurtsoa zientziaren inguruan? Nik hemen aipatzen dizuedan diskurso utilitarioa. Adierazpide espresio bat erabiltzearen ez. 20. mendean, zelan ikusten zen sozialismoaren baitan, zientzia gizartean, zientziaren paper transformatzaile eraldatzaile. Hori ikusten zen nolabait esateko zientzia zerbait zela, esentzialki, eta politika sozialistak egin behar zuena zen aldatu zientziaren erabilera, ez? Erabilpen bat izatetik beste erabilpen bat izatera, ez? Orduan hor, esaten dizu da moduan, adaptación de las capacidades científico-técnicas al control democrático. Destrucción de las estructuras de clase y de los dispositivos asociados originariamente al diseño y desarrollo de estas capacidades. Beraz, jatorrian, zientzia batek demagun biologia evoluzionista edo adimen artifizialak edo dena delakoak, horrek klase egitura batzuk sortzen ditu, bai? Ia bat, adimen artifizialeko dispositibo bat ez da dispositibo tekniko hori eta punto. Dispositibo soziotekniko bat da. Ulertzen? Horren inguruan sortzen dira egitura soziotekniko batzuk, eta horiek klase egiturak dira. Orduan, respuesta utilitaria horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi duena da, sozialismoak ikusten zuena zela ez zientzia, teknologia bera aldatu behar zela, baizik eta erabilpena. Ulertzen? Erabilpena. Hau da, aldatuz zer? Aldatuz esate baterako dispositibo teknologiko bati lotuta doazkion egiturak, klase egiturak, eta klase egitura horien barruan, egoera jakin baten barruan eta abar, teknologia edo zientzia horrek dituen ahalmenak, kapazitateak aldatuz beste egitura, klase egitura batzuk sortuz eta abar eta abar. Egitura askatzaileak sortuz eta abar eta abar. Bueno, orduan, hemen ez naiz gehi jarraituko, baina hor arazoak zeuden, hau praktikera eramateko, orduan hitz egiten nahi natzaizue orain dela 100-120 urte, ez euskaten baliabideak esate baterako proiektu hau, programa hau, zelan gauzatu, bai? Zelan baloratu, zelan planifikatu, azkenean, zelan kontrolatu aldaketa hau. Zientzia burges batetik, zientzia kapitalista burges batetik, zientzia proletalgo batera, ez? Kontuan izan da, beraien planteamenduan, jomuga, etzela zientzia bera, baizik eta erabilpena, ez? Orduan, zelan erabili beste modu batean, zientzia gizartearen zerbitzuan, ez? Eta hor problemak ziren, hori zekizkitela zelan planifikatu, ez zeukatelako gaur egun prospektiban eta dauden ahalmen guztiak, eta bat. Bueno,
Eta 20. mendean zehar gainera programa hau, programa utilitarioa, jarraitzen didazue, programa utilitario hau, edo honek izan zituen 3 eragozpen nagusi praktikara eraman ahal izateko. Bata izan zen Sobiet Batasunaren egoera, 1921 urtetik aurrera, Pekusek sortu zenean, Pekus deituko dio Partio Komunista da Unión Sovietikari ez. Pekusek sortu zuen nepetik politika berprivatizatzailetik hasita. Bigarren eragozpena izan zen programa utilitarista utilitario horrentzat, zientziaren erabilpenean zentratuta zegoena, nazismoaren gorakada, eta hirugarren nahia, bigarren mundu gerraren ostean, Estatu Batuen hegemonia nolabait esateko zientifiko-teknikoa ez. Orduan horre guztiak ez zuen posible egin politika zientifiko utilitarioak egitea. Guk alde egon gaitezke edo kontra egon gaitezke, baina esan edizu edana hemen, diapositiba honetan da, ez zala posible praktikara eramatea politika hori, ulertzen, politika utilitario hori. Alde batetik problema teknikoak zeudelako, planifikazioan eta horretabar, eta bigarrena, egoera politikoak ez zuelako, ahalbidetu ez zuelako posible egin hori egitea ez. Orduan, galdera da, egin dezakegu beste planteamendu bat, eraiki dezakegu beste zera bat, irudi bat, zientziari buruz, utilitarismoa zaratago, irudi horreta zaratago. Hau da, diskurso utilitarioa lotuta dago zientziaren esentzialismoari. Zientziak bere metodoak ditu eta mugitu edo aldatu edo eraldatu behar ditugunak dira erabilpenak, baina ez esentziak, ez metodo zientifikoak. Bueno, kontua da irudi utilitario horrez aurrera egin dezakegu, hortik haratago jota. Bueno, orduan, horretarako begiratu behar dugu zein den ez zientzia abstraktua, ideala, zientziaren filosofian ikasten dena unibertsitatean, baizik eta zientzia reala, eguneroko zientzia. Orduan, horretarako hitz egingo dizuet labur, baina hemen nik neuk aipatzen ditut nire publikazio batzuk eta abar, beraz material asko daukazue, nahi baduzu sakondu horretan, ikusteko gaur egun zer den zientzia. Ez orain dela 50 urte, ez orain dela 100 urte Leninen garaian, edo 150 urte Marxen garaian, ulertzen? Baizik eta gaur egun zer den. Orduan gaur egun, begiratzen badugu zertan datzan Euskal Herriko konplexu sozioteknikoa, hori pintzen dizuet, duela justo 55 urte, zientzia, nuri pintzen da, bardin da, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren gastua zen, orain dela 25 urte, 0,06 bederatzi. Beraz, ez zegoen ia gasturi PIB, ez? Produktu gordinaren 0,06 bederatzi. Gaur egun justo da 1,2. Eta Espainian urte horretan zen 0,3 eta gaur egun da 1,2 edo horrelakoren bat. Bueno, horrekin ze esan nahi dizuet. Horrekin esan nahi dizuet da, orain dela 55 urte zu pentsatuko duzue Euskal Herria zela. Bueno, hemen nik Euskal Herriaz hitz egiten dudanean, hitz egiten dut 3 probintziaz, ez? Euskal Autonomia Erkidegoaz. Orduan, ez Euskal Herria 3 probintziak direlako, baizik eta, bueno, ez nahi zibiliko esaten Euskal Autonomia Erkidegoa, Euskal Herria izan behar dudan bagoitzea, baina, bueno. Orduan, ikusteko
zer izan da, orain dela 45 urte zientzia, hemen, zientzia edoenean da, zientzia teknologia eta abar, eta zer den gaur egun. Eta zer garrantzi hartu duen, azkenengo 45 urteetan, zientzia teknologia konplexu horrek, ez? Horrek eskatu duen esfortzua, horrek eskatu duen inbertsioa, zenbat diru sartu den hor. Euskal Autonomia Erkidegoan eta Euskal Autonomia Erkidegoaz gain, Euskal Herrian eta abar. Diru asko sartu da. Eta hor sortu da berrikuntza sistema bat, implikazio handia daukena Euskal Ekonomian, eta baita ere Euskal Gizarte gintzan. Aldaketa da, ez nuke esango irautzailea, baina Espainiak hori pintzen du, ez? Espainia aldatu da 3-4 aldiz, aldatu ez, biderkatu egin du bere gastua eta 3-4 aldiz, eta ostera Euskal Autonomia Erkidegoan 45 urtetan gastua biderkatu da 50-etik, ez? Beraz, askoz gehiago. Hortxe daukazue publikatu genuen artikulu bat, hori Basque Research and Innovation eta abar, 2023an, eta hor ikus dezakezue zein den sistema, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko zientzia teknologia sistemaren ardatza zeintzuk diren, eta abar. Eta kritika pixka bat egiten dugu, ez askoz, pitarke hori 3. hor dagoena da nanoguneko zuzendaria, eta ulertuko duzuenez, ezin daitezke gauza asko esan, ez? Eta, hor negoziatu behar izan genituen gauza batzuk ipinala ez, eta hori. Baina hori da errealitatea. Gaur egun, ez gaudela orain dela 45 urte bezala. Zientzia teknologiak izugarrizko garrantzia dauka Euskal Gizarte gintzan. Zelan egiten eta zelan garatzen ari den Euskal Herria osotasunean edo behintzat hiru probintziagoetan. Begirada bat emango bagenio 4 hamarkada hauei, ikusiko genituzke, hori pintzen duan horre beste artikulu bat daukazue, nahiko aspalditxo publikatu genuena 2011an, Madrilen zeziken, hemengo politikez, zientziaren inguruko politikaz eta barez. Eta hor, identifikatzen genituen, garai hartan, 2011an, identifikatzen genituen 2 politika mota. Euskal Herrian 80 urtetik hasita, zientzia teknologia ordenatzeko, planifikatzeko eta politika diseinatzeko politika 2 eraman zirela. Bata zen, lehenengo 20 urtekoa, 1980-2000 urtekoa, paradigma teknologikopean diseinatutako eta aplikatutako politika, programa, ekintzak eta bar. Hor zeuden zentro teknologiko guztiak eta hor martxan ipini zen nolabait esatearren Euskal Berrikuntza Sistema. Kontuan hartu behar duzu ezegatik hemen ez dago Unibertsitate Politeknikorik. Valentzian badago, Katalunian badago, Madrilen badago, baita Murtzian ere badago, eta hemen ez. PNV-ko arautu bat egin zuelako eta zentro teknologikoek, zuek ezagutzen dituzuen zentro teknologikoek, osatzen zuten paper hori ez, instituzio teknologikoarena. Eta unibertsitateak geratu zen, ingenieritza eskola kenduta, baina hori historikoa zen lehendik zetorrena. Bestela, ingenieritzak pasatu ziren beste mundu horretara, zentro teknologikoen mundura. Eta hori zen garrantzizkoena. Kontuan hartu behar duzu ez, gertatu zen 80ko hamarkadaren lehenengo urteetan, ez? Izugarrizko krisialdi ekonomikoa zegoen, eta orduan aldaketa industrial bat, hori reindustrializazion famatua eta izan zen, orduan, garai hartako politika zientifiko teknologiko guztiak eta bar bideratuak joan ziren politika industrialetara, eta orduan zientzia teknologia industriaren meseetara bideratuta zegoen. Baina ez zegoen oraindik zientzia desenterik. Hori aldatzen da, eta azten da 2000 urtearen inguruan sortzen direnean fikak, nanogune, biogune, fik biogune, fik nanogune, fik energigune, eta fik magune, ulertzen. Horiek zentro zientifikoak dira.
eta berdin berkak dira Basque Excellence Research Centers. Orduan DPC eta beste batzuk kontuan hartu, CSIC-ek hemen 3 probintzietan ez zuela instituzio bat bakarra ere CSIC-ena, bat bakarra ere. Ulertzen, unibertsitate publikorik ez zegoen moduan, frankismoaren garaian eta CSIC-ek ez zuen hemen ezer zabaldu. Bueno, baina 2000 urtean, orduan paradigma hori aldatuz joaten da eta paradigma zientifiko-teknikoa aplikatzen da. Eta hor, 2010ean berrorientazio bat ematen da Europak aginduta alde batetik eta bestaldetik 2008 urteko krisialdi finantzieroa, gogoan izango duzu zuek gaztea zarete, baina 2008an ez dakizu ez gertatu zen, krisialdi handi bat. Bueno, orduan, nolabait esateko paradigma zientifiko-tekniko horrek zientziari garrantzia handiegia ematen ziola iritsi zioten, eta orduan berriro joan ziren nolabait esateko errentagarritasun berrikuntza mailako errentagarritasuna bilatzera eta orduan hori sortu zen 2010 urtean eta 2010 urtetik ona hor gaude paradigma zientifiko-teknologiko, baina ona iritsi nahi nuen. 2025 urtera, horra iritsi nahi nuen. Aurreko guztia izan da nolabait hau orain esango dizuedan aurkeztea. Hemendik 1 metrora egingo dute IBM edo IBM nahi duzu moduan Euskadi Quantum Computational Center. Hemen ez dute denbora askorik, baina zentro horrek aldatuko ditu erabat baldintza jokua. Edo joko baldintza, joko baldintza. Ze horrek instalatzen du Euskal Herrian, lehenengo aldiz, hor esaten dizuedan, modelo propietario edo owner model, zientzia gintza. Zertan datza modelo propietario delako hori? Zentroak zergatik uste duzu daukala, badakizue orain arte beti, ez bakarrik zientzia teknologian, baita kirolean beti da Basque Team, eta Basque ez dakiz eta beti Basque, edo Euskadi no sé cuantos, edo beti ez. Hoi? Zuen buruari ez diozue galdetzen zergatik hemen IBM den lehena, hori da modelo propietario. Zentro hori lehenengo aldiz, ez da Euskadi edo Eusko Jaurlaritzaena edo zeraren bidez, Ikerbasqueren bidez edo ez. Jabe eredua, modelo propietario, owner model, jabea IBM da. Eta esango dira zuen, baina hori da, ez dakit Guggenheim bezala edo zelan da, beste hamburgueseria horiek eta McDonald's bezala. Horiek McDonald'sak eta horiek dira, zelan esaten da, ze sistema daukate? Frankiziak. Frankizia, nork kontrolatzen du frankizia? McDonald'sek? Guggenheimek? New York City? BlackRock. Bueno, ez komplikatu kontua. Guggenheim kontrolatzen da hemendik Bilbotik. Eta hemengo McDonald'sek kontrolatzen du hemengo McDonald'sek. Ez dakit, estatu batuetako McDonald's matrizeak. Hori da frankizia eredua. Eta orduan kontrola zuk duzu, zuk ordaintzen diozu McDonald'si horren beste, marka erabiltzearren eta bar, baina zu gestionatzen duzu. Zuk ipintzen dituzu zure helburuak, sortzen duzu dinamika, zuk egiten duzu negozioa, ondo ala txarto edo dena delakoa. Eredu honetan ez da hori gertatzen. Eredu honetan, eta hori da importantea da, engainatzen ari zaigu, Jaurlaritzak eta, eredu honetan propietario jabea IBM da.
Horrek esan nahi du, IBM-ek zera zenter horren misioa, helburua eta abar berak ipintzen dituela, eta egin behar izan duena da, misioa berak egin, berak diseinatu eta abar, bilatu pardillo batzuk, munduan zehar diru epitiko dutena, eta gero ze lan jendek egingo duen hor lan. Hori da egin duena. Orduan etorri da, da non ikusi ditu pardilloa, Guggenheim egingo zizuen moduan. Baina pardillo batzuk ordaintzeko, PNV behar zuen, bakizu zergatik montatu zen Guggenheim. Bilboko orduko alkatea, estatu kolpe bat emateko prezegoelako PNV barruan, Jose Mari Gorordo. Eta orduan nahi zuen, Alondigan, Oteizarekin batera, horrelako garaiko kultura zentru izugarri bat egin, eta bar. Orduan, PNV-ko aparatua beldurtu egin zen, eta Gorordoren kontra joatearren, egin zuten izan zen, no hay problema, somos de Bilbao, se paga lo que hay que pagar y nos traemos aquí al Guggenheim. Horregatik. Tesi bat dago horretaz, doktore tesi oso interesgarria, hori guztia erakusten duena, esaten nahi netzaizun moduan. Hau da importantea, gaur egungo zientzia, ez da egiten DIPC-en, edo ez da egingo, oraindik hau ez da martxan ipini, baina honek eredu bat jarriko du munduan. IBM-ek 6 konputagailu kuantiko dauzka honekin, 6garrena hau izango da, System 1 zera konputagailua edo superkonputagailua esaten dena, ez? 100 qubit baino gehiago dituenak, ez? Badago orain superkonputagailu bat Bartzelonan, baina 30-marrekoa da, honek ubiko ditu Bartzelonakoak alako 4 aldiz gehiago kapazitatea, ulertzen? Bueno, orduan, IBM-ek badauzka 2 Asian, Japonian eta Hego Korean, beste 2 Amerikan, Kanadan eta Estatu Batuetan, eta izango ditu beste 2 Europan. Bi. Gero Afrikan ipiniko du bat edo horrela, ez? Baina garbi ikusten da nork markatzen duen, ez? Bat Alemanian dago da hemen egingo dena. Baina hori interesgarria da, hemendik aurrera pentsatzen, fenomeno hau erabat berria da. Zientziaz eta baita ere zientziaren filosofia pentsatzen hasten garenean zer den zientzia eta nola gestionatzen kudeatzen den zientzia eta bar, eredu hau aintzat hartzen hasi beharko dugu, ez. Orduan, testu inguru honetan, hor galdetzen dut, jarrai dezakegu aurrera zientziari buruz dugun irudi utilitario horrekin. Hau da, zientzia zerbait neutrala dela axiologikoki berez, neutrala da, eta erabilera da neutrala ez dena, eta kapitalista izan daitekena, edo iraultzaile izan daitekena, edo klasekoa izan daitekena. Ulertzen? Testuinguru honetan, non datorkigun etorkizuna owner model horretan zera oinarrituta dago, hor pentsa dezakegu erabilerak markatzen duela aldea, nor markatzen du, nor kontrolatzen du, nor diseinatzen du, nork identifikatzen du estrategia bat, esate baterako, ikerketa egiterakoan eta bar. Hemen DIPC getxenikek. IBM. Eman. Bueno, orduan. Irakurrezazue hor Marxen ikusteko irudi utilitario hori ez dela bakarrik kalean dagoen zerbait. Lehengo gunean hemen egon nintzen orain dela 3 aste, Jaurlaritzak egin zuen 2025 urtea UNESCOk deklaratu du kuantikaren urtea, eta orduan Jaurlaritzako jendeak egin zuen hemen aurkezpen bat merkataritza ganbaran orain dela 3 aste. Eta hor Euskal programaren zuzendariak esaten zuen, guk nahi duguna da zientzia egin, gero beste batzuk izango dira, ondo erabili, ez erabili, zen momentu batean, zen, kuantikaren inguran, que miedo, eta hori ez.
arazo etikoak, horretaz ez dugu hitz egingo, ez? Baina testu horretan, irakurtzen baduzu Kapitalean, ikusten da, ez da Marxek duen testurik egokituena nola bete esatearen. Ze garbi azaltzen du irudi utilitario hori ere bai. Ulertzen, garbi azaltzen du. Orduan, kritika, irudi utilitarioaren kritika eta zientziaren neutraltasunaren kritika ez da bakarrik zuzendu behar ikusmolde kapitalistei edo burgesei eta abar, askotan, sozialismoaren historian ere erabiltzen da hori. Orduan, galdera hemen da, horrela begiratu behar dugu zientzia, horren ondorioa da, utz ditzagun zientzialariak aurrera egin dezatela nahi dutena, eta gu zertaz arduratuko gara. Gu arduratuko gara erabileraz. Ulertzen? Ez. Zientzia ez da hor ipintzen dizuet uste du. Zientzia ez da interfaz, hor dago. Zientzia como interfaz, sujeto-objeto. Zientzia ez da interfaz bat, ez da objektua hor dago, nire subjektua, eta hau erabil dezaket modu batean eta edo bestean objektu hori transformatzeko modu jakin batean. Ez! Nik interfaz hori, tresna hori, erabiliko du tresnak dauzkan kapazitateen arabera. Tresna baldin bada puñal bat, ulertzen, puñala ez dut erabiliko ez dakiz zer egiteko, idazteko. Puñalak bera behartzen hau zer egitera. Hiltzera, bestea. Baina, oso zer bai txeko gai edo lan ez da? Bai, baina ez idazteko. Horren erabila badeko... Ez, erabilera multipleak ditu. Baina akotatu egiten ditu erabilera batzuk. Zerbait esatu baterako mozteko erabaki... Bale, edo hiltzeko. Baina ez dakite... Mailua bai, eta baina esan nahi dizuet, interfaz hori ez dela neutroa eta zuk erabil dezakezula zuk orain esan duzu moduan. Erabil dezakezu mozteko edo erabil dezakezu norbait hiltzeko. Baina puñal bat da. Ez, puñalak erakusten dizkizu kapazitate batzuk erabiltzen eta ez beste batzuk. Bomba atomikoa moduen edo lan, ez da horreri buruz basa, horreren inguruen, bomba atomikoa ja de por sí deko capacidad de autodestrucción más, bueno, de destrucción masiva, ¿no? Zuk erabiltzen baduzu energia nuklearra, energia nuklearraren segurtasunak eskatzen duena zer da? Kontrol sozial handiago. Zuk erabili nahi baldin baduzu zentral nuklearren problema eta ez da zentral nuklearra energia da, energia nuklearrak eskatzen duela segurtasun handiagoa. Kontrol sozial handiago. Mekanika kuantikoa. Mekanika kuantikoa zitzen gingo dizute, no seke, el desarrollo de la fotónica eta izpurua, lehen aipatu den zuzendari hori, fotonikan da. Especialista, tipo zona. Fotonika eta bakizer. Mekanika kuantikoaren erabilpen importantena zein da orain? Ordenagailua. Ordenagailua, baina zertarako? Algoritmoak sortzeko. Eta zertarako, bardin da. Negozio finanzieroen segurtasunerako. Kriptografia. Orduan, hori da kontua, mekanika kuantikoa erabiltzen badugu, mekanika kuantikoa ez da musika entzuteko. Entzun dezakezu igual musika hobeto ez dakit noiz, txipak txikiagoak izango direlako, ez dakit zer. Baina horrek eskatzen duena da nolabait segurtasunaren kriptografia bakizu zer den, segurtasunaren mundu hori askoz gehiago lantzea eta batzuk eguiko dute aukera segurtasun hori lortzeko edo izateko, da beste batzuk ez, eta bar. Esan nahi dut, eredu utilitario horri dagokion zientzia interfaz bat dela
norberaren nahiaren arabera erabil daitekena modu on batean edo gaizkile edo gaizki baina berez neutroa dena, hori da aldatu behar duguna. Ulertzen? Orduan hori da kuestionatu behar duguna. Zientziaren problematika ez dago lotuta bakarrik erabilerari, baizik eta ze zientzia nahi dugunari. Ez erabilpen proletario versus burgues kapitalista, baizik eta zientzia, da hemen sartzen da, zera. Problematika berria, ez dite denborarik emango, ez da pentsatu ere amaitzeko, baina, bueno. Aspertuta zaudete ja? Ez? Bueno. Orduan, Marxen testu hori, ez dizuete irakurri, baina irakurriz joan zarete, ez? Irakurri duzu eta bat. Begira ezazue, kapitalaren testu hori ez datorrela bat Feuerbachen lehenengo tesiarekin. Beti aipatu izan hori da ze tesi, Feuerbachen zein tesi. Amaikagarrena, ez? Hortxe daukazue. Los filósofos no han hecho más que interpretar de diversos modos el mundo, pero de lo que se trata es de transformarlo. Oso ondo. Bai, eso zein den gai honetaz tesirik garrantzizkoena, lehenbizikoa. Begira zer dioen lehenbizikoa. Dago kontrasanean Marxen testuarekin, ez? Kapitalaren testuarekin. Esaten duena da. Eta hau da Marxen beraren testu bat, 30 urte lehenago idatzita, baina Marxen testua. Lehenengo tesia. El defecto fundamental de todo el materialismo anterior, incluido el de Feuerbach, es que solo concibe las cosas, la realidad, la sensoriedad, bajo la forma de objeto o de contemplación. Hori itzulpen txarra da. Esaten duena da Anschauung, guk itzuliko genuke hemen de representación, edo de figura, edo horrela, ez da de contemplación. Weltanschauung da cosmovisión, manera de ver el mundo. Ulertzen, beraz irudi bat. Pero no como actividad sensorial humana, no como práctica, no de un modo subjetivo. Begira zer dioen berak. Objektua ez da ez errepresentatua, ez errepresentatzailea. Ez da objektua, no concibe las cosas, la realidad, la sensoriedad, bajo la forma de un objeto, hor dagoena existitzen dena, nigandik at, o de contemplación, o de representación de su objeto. Baizik eta objektua, errealitatea zer da? Praxi bat. No lo concibe como actividad sensorial, como práctica sensorial humana. No lo concibe como práctica, no lo concibe como algo subjetivo. Bueno, eta nor da, ze filosofo da, alde hori aldarrikatzen duena, gizakiaren alde konstruktiboa eraikitzailea Kant, ez? Kant eta eskematismoa, Kanten subjektua ez da subjektu pasiboa, baizik eta zerbait ipintzen duena, bai? Munduaren baita pertzepzioan ere bai. Baina, bueno, uz dezaten. Orduan da, objektua da, pentsa dezakezu zerbait eraikitzen dena, praxiaren bidez. Eraikita dagoena, eraikitzen dena, ez zerbait emana dagoena, hasteko. Hau ez dator bat, Leninek dioenaz, materialismo en pirokritizismo. Leninek badakizue, ezagutzerako eta landu zuen lanik handiena eta izan zen liburu hori, materialismo en pirokritizismo, eta hor dago Leninen teoria ofizial, ezagutzaz eta teoria del reflejo de Lenin, esatzen dena. Orduan, Engels no dice que las sensaciones o las representaciones ikusten, lehen Anschauungen izango litzateke, que las sensaciones o las representaciones son símbolos de las cosas, pues el materialismo consecuente debe poner imágenes, reproducciones o reflejos en lugar de símbolos.
Gauza bat da simboloa, da beste bat da isla, kopia, erreproduzioa. Ideiak sensazioetatik abiatuzkero, sensazioetatik, gu sensazioa dauzkagu, ez? Guk ez dugu mundua ikutzen, ez sensazio bat dugu, zurea, liburarena, maiarena, eta bar. Orduan, sensazio hori Leninentzat zer da? Erreproduzio hutsa. Isla bat, erreflejo bat, kopia bat, alemanez Abbild. Eta ez simbolo. Simbolo beste gauza bat da. Simbolo da bild, ez Abbild. Baizik eta bild edo simbol. Ez filosofia de las formas simbólicas, Casio. Bai, hiruto mota. Filosofia de las formas simbólicas. Orduan ezagutzen dugu zela. Ezagutzen dugu simbolikoki, esango luke Marxek, lehenengo tesian, simbolikoki, praxi simboliko baten bidez, bai? Guk simboloak ditugu munduaz. Guk esate baterako eraiki dezakegu, egin edo eraiki dezakegu irudi bat, mendi baten ostean dagoen, geografiaz, edo dagoen realitateaz, edo zer dagoenaz, ikusita ez zua, baizik eta zuaren kea. Kea izango litzateke simboloa. Nik ez dut ikusten zua, baina bai simboloa. Bai? Zuari lotuta doakion zer? Zuari lotuta doakion? Kea. Bai, orduan kearen arabera, kea izango da batzutan zuriago, beste batzutan beltzago, beste batzutan zera egingo da. Itzali egingo da, edo utzi egingo da, beste batzutan berpiztu egingo da. Ulertzen? Orduan horren arabera, nik eraiki dezake zuaren dinamika zein den, edo zer ari den erretzen momentu batean, eta beste batean, eta bar. Leninentzat ostera, zera ezagutzak ez du horrela funtzionatzen, baizik eta funtzionatzen du zuzenean, nolabait esateko Abbild moduan, ez? Kopia moduan. 19. mendeko filosofia guztia, Alemanian eta Alemaniaren inguruan, eta 20. mendearen hasieran lehenengo 2-3 hamarkadak, hori filosofia de las formas simbólicas, eta kasieran 20ko hamarkadakoa da, eztabaida guztia, zientziaren filosofian, epistemologian, ezagutzaren teorian, zertan da? Borroka honetan. Zelan osatu ezagutzaren teoria bat bildean oinarrituta, bild, oda simbolo moduan, ez dena zerbaiten erreflejo edo erreproduzio zuzena, baizik eta haren simboloa, ulertzen? Eta zelan eraiki daitekeen teoria hori, eta ez islan, erreflejoan oinarritutakoa. Zein da kontzeptua, Wittgensteinek erabiltzen den kontzeptua traktatusean? Esateko, hizkuntza dela, tik-tik, ekiz-ekiz, munduarena. Zer dio? Bild, txarto itzuli eta bete itzultzen dute, es una figura, el lenguaje es una figura, de los hechos, ez dakizer, baina bilda, ez da Abbild, ez da kopia. Bueno, orduan, hau da ideia oso importantea da. Beraz, hemen haustura bat dago. Marxek dioena da, lehenengo tesian dioena. Eta hori da lantzen duena, Marxek. Eta Leninek egiten duen epistemologia, materialismo empiricizismo da, beste hau. Teoria del reflejo eta ez conocimiento simbólico. Orduan, 19. mendean, eta azkar joango naiz, 19. mendean, hau da, beti hitz egin hori da 17. mendeko iraultza zientifikoaz, baina benetan iraultza zientifikoa egon
19. mendean dago. Geometria ez euklidarekin, fisiologia eta fisiologiaren inguruan psikologia eta beste zera giza eta gizarte zientzien sorrerarekin, Juan Cageren konbentzionalismo zientifikoarekin, antipositibismoarekin. Errealitate zientifiko berri honi oinarri epistemologiko bat emateko, bai zientzialariek, beraiek, Helmholtz eta barrek, eta baita ere filosofoek egiten dutena da Kanten gana itzuli, Kanten epistemologiara, bai? Hau da, zientzia konbentzionala baldin bada, matematika ez da, geometria esate baterako ez baldin bada ja eukliderra, bezik eta geometria ez eukliderrek eraikitzerik baldin baditugu, eta horretan subjektuak badu bere implikazioa, bere proaktibotasuna, bai? Ezin dezakegu orain arte bezala, 19. mendearen 2. aldian funtzionatu Comteren positibismoarekin edo Hegelen filosofia atzeratuarekin. Eta itzultzen dira hori back to Kant, ez? Kanten gana. Eta Kanten gana aurkitzen dute nolabait oinarri, bere a priori ideia eztabaidatuz, transzendentasuna kuestionatuz, eta bar. Eta orduan kontua da, labur esan da, 19. mendeko amaieran, azkenengo hamarkadatik hasi eta 20. mendeko lehenengo hamarkadan hasi, hor dagoen nolabait oso borroka ideologiko, filosofiko eta baita politiko ere ikusiko dugunez, interesgarria Kanten epistemologiaren inguruan. Eta Kanten epistemologia gaurkotzeko errealitate zientifiko berrira. 19. mendean lehenengo 60-70 urtetan gertatu denaz jabetzen den zientziarekin zera egiteko, lana egiteko. Orduan hor, bi eztabaidagune daude. Bata da, gizakiak zerbait jartzen badu, bere eskematismo kantiar horren arabera eta bar, objektuaren eraketan, orduan mundua zertaz egina dago. Zekau, guk ipintzen badugu zeo zer, subjektu ezagutzaileak ipintzen badu zeo zer, azken batez, zer dago, ez da, gauza bere baitan ezin da onartu, gauza bere baitan da, onartezina, hitz egiten ari gara, hauek empiristak dira, zientzialariak, filosofo empiristak eta dira, beraz, ezin dute onartu zerbait hor gauza bere baitan bezala existituko denik. Orduan, zeintzuk dira nolabait esateko adreilu oinarrizkoenak mundua eraikitzen hasteko? Ze gizakiak lan egingo du horiekin, adreilu horiekin, eta eraikiko du objektua bere praxi ezagutzailearen bidez, irekiko du mundua zerbaitetik abiatuz, ez? Orduan, eztabaida hori, hemen etesi bat duzue, hori Catarina del Sordo italieraz dago, baina hori ikusten duzu representación estructural de las entidades neutrales, el monismo neutral desde un punto de vista analítico, histórico, filosófico. Bueno, eztabaida hori zen, tesi haunik zuzendu nuen, hemen horregatik duzu hemen adin, kotutelan egina zen, Urbinoko unibertsitatean aurkeztu egin zen, baina hementxe daukazue eta laburbilduko dizue zertan datzan tesiaren muina. Tesiaren muina da, zer da entitate oinarrizkoa. Entitate oinarrizkoa dagoeneko ezin da izan zerbait materiala, baina ez da zerbait espirituala. Bai? Orduan, eztabaida guztia dago ikustean zein izaera duen adreilu horiek zein izaera duten. Mundua eraikitzen hasteko adreilu horiek zein izaera duten. Ez soilik materialista, ez soilik espirituala izango dena.
Eta honen erantzuna, magen kasuan zein da? Sentsazioa. Sentsazioak ez dira bakarrik materiari dagozkionak, ez da espirituari edo mentalari dagozkionak, baizik eta, praxi bat, interakzio baten, nolabait esateko, mamia, ulertzen? Sentsazioa. Praxi horren efektua. Orduan, importante da hemendik hastea. Ernst Machek orduan dio, sensaciones como entidades neutrales. Horiekin egingo da lan zientzia gintzan. Las sensaciones, lo básico, son los datos puros para la construcción de la ciencia. Bueno, azkar joango naiz hemen. Orduan, zientzia zer da? Zientzia da, ez erak Leninek esango zukeen moduan, zientzia da munduaren kopia bat egitea, erreflejo baten antzera, edo kopia baten antzera. Ernst Machek esango du ez, zientziak lan egiten du sentsazioekin, eta zientziak egiten dena da, sentsazioen, nolabait esateko, mapa ekonomiko bat egin. Hau da, sentsazioa da, zientzia da, praktika ekonomika de organizar sensaciones. Guk hainbat sentipen jasotzen ditugu, bai? Sentipenak, eta zientziak egiten duena da, modurik egokienean, ekonomikoki begiratuta, da, modurik ekonomikoenean antolatu sentsazio hori guztiak. Eta gero, begiratu, orduen, el a priori kantiano, desmetafizikatuta geratzen da, edo destranscendentalizatuta. Ez dago a prioririk. Ulertzen, guk lan egin dezakegu, lan zientifikoan, modu batean antolatuz sentsazioak, edo beste modu batean, edo beste modu batean. Ulertzen, ez dugu zertan postulatu behar subjektu transcendental bat badagoela, a priori antolatu duena mundua. Hau pizka komplikatua da baina. Construcción científica con base en sensaciones que se adecúan a los hechos fenoménicos. Orduan daukaguna da, zientzia da, sentipenak antolatzeko modurik, edo modu ekonomiko bat, eta gero ikusi behar da, zelan egokitzen den errepresentazio hori, bild hori, baina ja ez da erreflejoa, ez da isla, ez da erreprodukzioa, ulertzen didazu ez, da errepresentazio bat, bild zentzuan, errepresentazio simbolikoa, nik simboloak erabiliko ditut, eta orduan ikusi behar dut errepresentazio hori, zelan egokitzen den, zelan korrelazionatzen den munduaren fenomenoekin. Ulertzen? Baina postulatu gabe bien artean fenomenoen edo fenomenoen objektuen eta simboloen artean harreman zuzenik dagoenik eta bar. Ikusi behar duguna da zientziak nola funtzionatzen duen. Eta funtzionatzen badu eta modu egokian azaltzen badu fenomenoen mundua, orduan zientziaren legitimazioa edo balioestatzea izango dugu. Ulertzen duzu ez? Nondik doan kontua? Orduan, empirismo... eta ez dizuete laugarren puntua komentatuko, baina bai hori zientzia unifikada porque el mundo lo está. Orduan, hau da klabea, azkenengo proposamena egiteko. Orduan, zientziak nolabait dependentzia hori galdu badu errealitatearekiko, eta zientziaren nolabait esateko praxi askoz askatuagoa baldin bada, zuk egin dezakezu nahi duzun moduan, antolatu ekonomikoki sentipenak, ulertzen? Sentsazioa, sentipenak, nahi duzun moduan, antola dezakezu. Kontua da, gero funtzionatu behar duela lotzeko fenomenoen munduarekin, ulertzen? Sentsazioen munduarekin. Baina, beste mundu simboliko hori nahi duzun moduan lortu behar duzu. Baina mundua bat da. Ez daude 30 mundu, mundua bat da. Orduan, zientzia ere bat izan behar da, azkenean.
Ezin daiteke izan zientzia fisikoa alde batetik, zientzia ekonomikoa bestetik, zientzia kimikoa bestetik, zientzia soziologikoa bestetik. Ze mundua bat da. Orduan nik azkenean lortzen ditudan lorpen zientifiko guztiekin, edo guztiek, eman behar didate irudi bat munduarekiko. Zientzia bat baldin bada, mundua bat baldin bada, zientzia bat izan behar da. Bai? Beraz, zientzia batua, zientzia unificada, porque el mundo lo está, da gakoetako bat. Eta guretzat hori da garrantzizkoena. Zientzia beti nolabait testu inguru baten barruan, zientzia jakin bat edo teoria bat edo baloratu behar da, ebaluatu behar da beti testu inguru jakin zabalago batean. Azkenean sintesi bat emateko eta bareta. Horregatik, eta aipatuko dizuet, horregatik Mach fizikaria zen, filosofoa, baina fizikari oso ona. Einsteinen erlatibitate teoria ezin daiteke ulertu, Machen lan fizikan Machen zuen lanik gabe. Egin zuena izan zen bir formulatu mekanika klasikoa indarrak kenduz, ze indarrak guk ez ditugu indarren sentsazioak, eta gu daukaguna zer da? Gauzak talkan, objektuak talkan sartzen direla, edo erortzen direla, eta baina nik horrez dut inolako sentipenik indarrez. Ulertzen? Orduan, berak formulatu egin zuen dena, Newtonen mekanika, modu empirista batean, sentsazioetan eta oinarrituz, masei erreparatuz. Eta masa bat beti da erlatiboa, hor esaten duan moduan, es relativa a la distribución de masas en el espacio. Hori zer da? Einsteinen erlatibitate orokorraren teoriaren aurrerapena. Ulertzen? Bueno, hemen Marx dugu, eta orain sartu naiz, bai, orain txepaten da. Hau da, hemen sartzen naiz nolabait esateko berria denarekin, eta orain arte esandakoa, edo zentokitan entzun dezakezue gutxi gorabera planteatuta. Baina, orain arte ikusi duguna izan da, Majek orduan esaten diguna da, zientzia zer da? Zientzia da, esperientzia sensorialaren eraikuntza, baina orain arte beti hitz egiten genuen subjektua. 20. mendearen hasieran, hor daukazuen Alexander Bogdanovek proposatu zuen empiriokritizismoaren, Machen filosofiari empiriokritizismo deitzen zitzaion, empiriokritizismoaren bertsioa. Bertsio bat empiriomonismo deitzen dena. Ez empiriomonismo 3 volumenetan argitaratu zuen 1904-6. Propuesta para la integración de la ciencia en un programa bolchevique de clase. Hau da Bogdanov, eta Bogdanov oso interesgarria da. Hortxe dauzkazue Bogdanov eta Lenin, atzean dagoena da Maxim Gorki, Gorkiren etxean edo bilan, Caprin, 1908. Nor da Bogdanov? Bogdanov izan zen medikua, ekonomialaria, zientzian jardun zuen disiplina desberdinetan, filosofoa, empiriomonismo lan importantea da, ez ezaguna izan arren, eta irautzaile izan zen. Baina ez edozein irautzaile. Garai horretan, 1904, 2006, 2008an, Partido Bolchevike zituen 2 lider, parekoak. Bata zen Lenin eta beste zen Bogdanov. Eta 1908an egin zuen Leninek, beraz, ziur asko Caprira joan zen 1908an materialismo empiriokritizismo amaituta gero, irailan amaitu zuen, eta ziur asko hor egongo dira irailan edo urrian edo horrelakoren bat. Materialismo empiriokritizismo liburua idatzita dago Bogdanoven kontra. Bogdanoven empiriomonismoren kontra.
Eta planteatzen diren bi filosofiak, beraz, Leninen liburuan, materialismo y empiriocriticismo, zen barko lirateke materialismo y empiriomonismo. Baina, bueno, ez da zuzenean sartzen Bogdanoven kontra, baina badago erabilera utilitario bat Bogdanoven kontra. Ze, efectivamente, nagusitu egin zitzaion partidoren barruan, Lenini. Baina Bogdanoven jarraitu zuen ikusiko dugun moduan partido boltxebikean eta abar. Bogdanov etzen mentxebikea, etzen Pleganov. Bogdanov zen iroitzaia. Eta bera nahi zuena zen, hori esaten dizudan moduan, propuesta para la integración de la ciencia en un programa bolchevique de clase. Eta honek bazekien zer zen zientzia. Leninek ez zekien zer zen zientzia. Leninen plantamendu hori, teoria del reflejo hori da, eskolastizismo dogmatiko baten proba, bueno, ez du esartako balio. Baina partidu barruan, 1908an Bogdanovi egin zion kritikak, arrakasta lortu zuen. Ze, Lenin geratu zen nolabait esateko lider bakarra partido boltxebikea. Orduan, zer dio Bogdanoveko pasa? Bueno, ben, zordu da. Bueno. A ver, azkar joango naiz. Construcción colectiva de la experiencia sensorial. Empiriomonismo, pizka bat irakurri ezazue, versión comprometida del empiriocriticismo. Hor esate baterako irakur dezakezuen nik orain eman dizuedan bertsioa edo nahi badezue gehiago landu, ikus dezakezue Philip Franken, Bienako zirkuloko filosofoa, filosofo eta fizikaria eta zen, 1950 eta egin zion kritika liburuari, Leninen liburuari, eta hor erakusten du Frankek nola manipulatzen duen magen empirokritismoa Leninek, eta bueno, hau ere ikus empiriomonismo orduan hala ere, hau pizka bat interesgarria da, empiriomonismo izan zen boltxebiken programaren nolabait esateko ardatz kulturala 1920 urte arte orain ikusiko dugun moduan. Etzen izan materialismo y empirokritismo. Materialismo y empirokritismo 2009an lortu zutenean edo lortu zuenean Leninek Bogdanov baztertzea, ez zuen horrekin jarraitu. Osea, filosofian eta zer egin zuen Leninek, atera zituen kuadernos de filosofia, baina hori zer dira nota, ohar batzuk, ohar puntualak eta ez da lana. Boltxebikentzat nolabait borroka ideologiko kulturala eta empiriomonismoren inguruan zegoen ikusiko dugun moduan 1920 urte arte. Eta hortik hasita, 21 urtean ematen da hori NEP politika berria, ekonomiko berria, eta hortik aurrera ematen da aldaketa bat, oraindik Lenin bizirik dena. Eta aldaketa da materialismo dialektikoaren aldera, eta bar. Eta empiriomonismo kendu egiten da, edo baztertu egiten da. Erabilera hori, nolabait esateko hor daukagu empiriomonismo izango litzateke klase programaren oinarri bat, eta materialismo dialektiko ostera izango litzateke estatuaren ideologia bat. Aldea ikusten duzue zein izan daiteke. Interpretazio hori esate baterako egiten du Panekuk Lenin filosofo liburuan. Orduan, empiriomonismo, lehen esan dizudan moduan, bertsio bat da empirokritismoarena. Eta hemen garrantzizkoena da, gauza bit daude garrantzizkoena. Bata, munduaren, hobesan da, esperientzia ekonomikoa den zientziaren eraikuntza hori soziala dela, kolektiboa dela, kolektiboa, langileena, zientzialariena, artistena,
kultura munduko jendearena eta bar. Da hori oso importante da, orain ikusiko duguna. Eta bigarrena, hori pintzen dudana, zerake Bogdanovek landu zuena, zientzia berria, teknologia deitu zuena, balio zuena antolatzeko zientziaren mundu hori, ez? Mundu sentsazioen antolaketa, organizazioa antolatzeko. Ulertzen? Orduan, zientzia etzen ezeren erreflejoa eta bar, baizik eta sentsazioekin lantzen zuen zerbait, eta horretarako zientzia berri bat sortu zuen, hor dagoen Organización de las Organizaciones Central en el programa Teknologia, Ciencia de la Organización. Hori publikatu zuen 1912-1914, ez? Teknologia, tekto, dator arkitekto, organizador, konstruktor, eta bar. Bueno, labur bilduz, empiriomonismok zer dio? Zientziagintzan dagoen produkzioa no es individual de las sensaciones a diferencia de Mach. Las sensaciones operan en marcos de producción colectiva, social, en marcos sistémicos complejos. Ciencia como experiencia colectiva de todos los sectores comprometidos con el capitalismo, artistas, científicos, filósofos, etc. Todos ellos organizan la experiencia. Ez dago bereizterik conocimiento popular eta zientzia esate baterako. No hay autoridad epistémica, interacción entre conocimiento popular y científico, la interacción entre conocimiento popular y el científico produce un conocimiento complejo. Eta conocimiento complejo hau interesgarria da, ze conocimiento complejo hau izan daiteke gaur egun esaten den inteligentzia kolektiba edo horrelakoren bat. Marxek Grundrisse liburuan, Grundrisse badakizu zein den, ez? Grundrisse liburuan erabiltzen du kontzeptu bat general intellect. Ingelesez ipintzen du general intellect. Zergatik, berak hartzen duelako filosofo o pentsadari britaniar batengandik eta horren erabiltzen du kontzeptua. Gero, kapitalean erabiliko duen Allgemeine Arbeit, Trabajo General eta horrengo edizioan abstrakte Arbeit, Trabajo Abstrakto erabiltzeko. Baina interesgarriago da hau. Beraz, interakzio hori guztia langileen kultura jendearen zeren artean lortzen dutena zer da? Lortzen dute ezagutza bat egitea, edo intelekto general bat egitea, adimen general bat egitea. Eta general intelekto general hori funtzionalki duala da. Alde batetik horrek produzitzen duena da ezagutza zientifikoa, baina ja zientifikoa ez da laneko ezagutzatik aparte dagoen zerbait, eta ezagutza popularetik edo herrikoitik dagoen zerbait, baizik eta ezagutza orokorra, eta produzitzen du baitere, horrek produzitzen du baitere antolakuntza jakin bat. Gizartearen antolakuntza jakin bat. Beraz, gizartea. Horregatik da funtzionalki duala. Ulertzen? Alde batetik eraikitzen du ezagutza, bestaldetik eraikitzen du gizartea. Pasa. Bueno, eta esango dira zuen, baina zergatik esplikatzen digu hau guzti ez dakizer bakizer. Lehen esan dizuet, Bogdanov lider bat zela utzi gintzuela nolabait esateko politika gintza aktiboa 1910 urtetik aurrera, publikatu zuen teknologia hiru zeretan, volumenetan, teknologia liburu hori askok eta askok, edo liburu horiek dira, askorentzat sistemen teoriaren aurrerakari moduren bat, hau da, eta zibernetikaren aurrekari bat, ez? Bertalanffy eta horien aitzindari bat. Beraz, eta oraindik estudiatzen da, eta bar. Baina gure interesatzen zaiguna da, ze erabilera eduki zuen Bogdanoven
proposamen teoriko kontzeptual hau, ez? Alde batetik empiriomonismorena, gehi teknologiarena. Bueno, zera, 1917an Petrogradon irautza eman zenean eta abar, kontseiluak eta sortu ziren, kontseilu baita ere kultura munduan. Eta kontseilu horien antolakuntza egintzen Bogdanoven ideia honen arabera. Ezaguna izango zaizu agian zuetako norbaiti prolet kult. Norbaiti ezaguna egiten zaio? Prolet kult. Hori izan zen borroka irautzaile boltxebike 1917tik, 1920 urte arte. Beste behin, 20 urte arte, baina urte borrokalari horietan eta abar, balio izan zuena zertarako, plataforma para la revolución en la organización para crear un mundo nuevo a través de la producción de conocimiento batua, científico, artístico, común, todos integrados, generación de un nuevo sentido común contrahegemónico del sentido común del capitalismo. Hori izan zen eta autonomoa zen, ez zen partiduari lotuta eta bak, baina sortea zuen, ze urte horietan, partiduren burua, gauza kulturaletako eta Lunatxarski zen, eta nor zen Lunatxarski, Bogdanoven koinatua. Beraz, horretik, askotan, proletkult eta aipatzerakoan eta Lunatxarski agertzen da bultzatzaile moduan, baina ez zen bultzatzaile benetakoa Bogdanov izan zen. Bogdanov egun zen, ez Petrogradoko, baizik eta Moskuko kultura kontseiluan eta barez. Eta teknologia, praktikara zelan operatibizatu egin zen, ciencia de la ciencia, operativización del proyecto de MAG, de unificación de la ciencia, constituyendo trabajadores ingenieros, trabajadores científicos, bueno, precedente, orden proletkult y la tecnología son un instrumento como su instrumento constituye la sociedad socialista anticipatoriamente, operando en el presente, autoorganización de los procesos, autónomamente de la hegemonía burguesa, pero también de la autoridad del partido de vanguardia, del partido bolchevique. Eta horrek iraun zuen 1920 urte arte. Baina hor sortu zen kultura berri bat, zientzia berri bat, zientzia egiteko mundua, bai, eta arte berri bat, ze arte konstruktibista, hemen daukazue, por cierto, kuña horrek asko zindar gehiago du beste kuña batek. Baina hau badakizuen orden, Eli Siski badakizuen orden, Eli Siski ibili zen Bogdanovekin eta proletkult horretan, konstruktibista rusiar guztiak, proletkulteko movimentukoak izan ziren, gero hogeita bi hiru lautik aurrera azten denean materialismo dialektikoa inposatzen estatuaren ideologia moduan, konstruktibismoa ordeztuko duena zein izango den errealismo sovietikoa. Eta konstruktibista guztiak baztertuak geratuko dira ez. A ver, kaso. Bueno, a ver, ez dut astirik amaitzeko ze beste... 5 minutos, como ha hecho. Bueno, a ver, hor esaten dudana da, orduan, labur bilduz. Alde batetik daukagu magen proposamena zientzia batuarena, ez? Gogoan duzue. Horren bertsio nola baita esateko kolektibistagoa edo da Bogdanovena, bale? Baina Bogdanoven proposamena egiten da mundu ez kapitalista batean, Errusian eta Errusian imperioan. Orduan galdera da, ekar dezakegu hone eztabaidara beste kasuren bat gogora ezazue zer esaten izuen hasieran, ez? Integratzeko zientzia klase politika baten baitan. Bueno, bigarren edo beste proposamen bat da Otto Neugati lotuta dagoena. Eta Otto Neugat, ez naiz horre hasiko, baina pasa ezazu hau. Bueno, orduan,
Otto Neugatek planteatu zuen sozializazio totala egitea, osoa egitea eta ez partziala. 1920 eta 20 hamarkadan, Vienan, Austrian eta Alemaniar estatutan, eta bazeuden nolabait iraultza konsertistekin, eta orduan zeuden mugimendu iraultzaile guztien inguruan eta bar, planteamendu desberdinak planifikazioari buruz. Esate baterako kapitalista edo ekonomialari burgez kapitalistentzat, von Mises eta Hayek eta Gabarrentzat, sozialismoa erokeri bat zen. Zergatik? Ezin zelako mundu edo gizarte sozialista bat kudeatu. Zergatik ezin daiteke kudeatu, ez dagoelako kalkulu ekonomiko egokirik egiterik. Bereentzat kalkulu ekonomiko guztiak oinarrituak egon behar ziren zertan? Prezioetan. Eta zer determinatzen dute prezioak? Merkatuek. Ulertzen? Horren kontra, austro-marxistak esate batera Otto Bauer eta Barrek esaten zuten, ikusten zuten problema hau eta orduan erregulatzeko gizartea eta gizarte sozialista egon behar zen nolabait esateko merkatu antzeko bat, pixka bate prezioen estabilizazioak eta lortuko zituena eta bar eta bar. Eta Neugat dio ez. Osa, sozializazio izan behar da totala. Neugat egon zen Babierako iraultzan, 1919 apirilean, Goethe edo kontseiluen gobernuan egon zen bera. Bi gobernuetan. Batek iraun zuen astebete, eta bigarrena beste astebete. Lehenengo kasuan izan ziren kontseilukide kontsejistak, eta bigarrenean KPD-koak, komunistak kontsejoetan eta zeudenek. Baina bietan bere izan zen plangintzarako zuzendari. Orduan berak teoria bat garatu zuen gestionatzeko gizarte sozialista totala. Gestionatzeko modu sozialista batean. Beraz, monetarik gabe eta planifikazio ideia berri batekin eta bar. Eta planifikatzeko hartzen ditu Bogdanoven ideiak eta esperientza kolektiboaz eta lan kolektiboaz eta lehen esan dizuedana eta bar, baina inventatu egin zuen hizkuntza hau planifikatzeko. Hizkuntza hau zen nolabait esateko gizartea nahi baldin badugu modu kolektiboan eta nahi baldin baditugu egin lehen Bogdanovek esaten zituen langile zientzialariak eta langile ingeniariak eta bat, klaro, garai hartan analfabeto asko zegoen, ezekienak irakurtzen eta ezer. Orduan, behar duguna da hizkuntza bisual bat, piktogrametan oinarrituta. Eta piktograma horiek oso modernoak dira, oraindik erabiltzen dira. Eta hori landu zuen, ez da bakarrik hartu eta zeratxo batzuk ipini, Mehmet esan nahi du potentziaz del mundo, ez? Eta, hortxe dauzkazue lehenbizikoa dira Europa, bigarrena da... Zer da bigarrena? Opa, ondia gozin dezakegu pini. Bardin da, hirugarrena da Bretaña Handia, eta Bretaña Handia ikusten duzu zenbat oso gutxi daude zuri direnak, gehienak zer dira? Indiakoak, gehiena dira Indiakoak, Bretaña Handikoa, ez? Eta bestea da Txina, ez duzu ikusten, Txinoak. Eta, orduan, baina berarentza planifikazioa lotuta zegoen izkera honi, ez? Piktograma hoi eta bat. Honen, por cierto, honen ipinezazu gorago, Ernst, gorago ipini, gorago, ez titulua. Ernst. Ernst, horregatik naziek igo zirenean boterera, Neugat Herberetara joan zen, Ernst honekin. Zergatik Herberetara? Ernst zelako KAPD-koa, bakizu zer KAPD? Estizio konsejista bat KPD-ren barruan, Partido Komunistaren barruan,
eta KPD-ren barruan zeuden Panekuk eta Gorter eta Kors eta Ernst eta Reichenbachen, Hans Reichenbachen, Berlingo zientziaren filosofoaren anaia zen, horren zuzendaritako bat. Beraz, hitz egiten dugunean filosofia konprometituaz badugu nun ikasi. Bueno, total, ezin dute pasa bestera, irakurri egingo dut besteak pasa. Chiquitu. A ver, lenguaje isotype no es solo educativo, sino un instrumento para la planificación, ¿vale? Naiz eta PE azkenengo hori education izan, baina ez da bakarrik horretarako, baita planifikatzeko ere behar da, hau da, visualki planifikatu eta ez naiz hartuko. Para el cálculo y la planificación de la socialización total no existe una magnitud única, no los precios, pero tampoco kilovatios hora, horas de trabajo, sino que hay múltiples magnitudes expresadas en tablas, input-output, para representar la felicidad de la gente, objetivo de un programa de clase. Planifikazioa ez da planifikazio bost urtekoa, Soviet Batasunean edo Stalinen kasuan eta bar, esplotatzeko jendea lanean eta baizik eta zoriontasuna lortzeko, ongizatea lortzeko, zentzu zabal batean, modu irautzaile batean, jakina, ez felicidad zentzu burgues batean, ez da. Modelo no productivista de planificación es como los planes quinquenales del PQS. Planificación de Neugat recoge distintos aspectos de la vida, hori pini dizuet jendea, baina beste piktograma batzutan daude esate baterako energia elektrikoa, herrialde desberdinetan. Ulertzen? Edo garraiorako ez dakizer, beste piktograma. Orduan planifikatzeko piktograma horiekin egiten zuen. Recoge distintos aspectos de la vida y los pone en relación de manera que se sincronicen las relaciones entre yo y la sociedad y la economía y la producción y la naturaleza. Eta la ciencia unificada y isotype construyen esas relaciones. Orduan, ciencia unificada, Magen kasuan ikusi dugu, Magen kasuan zientzia unifikatua bakarrik erantzuten dio erronka epistemologikoari, Bogdanoven kasuan zientzia unifikatuak hori teknologiaren inguruan oinarrituta edo eraikita balio du klase programa egiteko, eta Neugaten kasuan la ciencia unificada vale para construir la república de la ciencia integrando a los actores sociales. Eta honekin amaitzen dut, uste dut, bueno, Orduan, objetivo final de la ciencia unificada de Neuga, promover una comunidad mundial científica mediante la armonización de culturas diversas. Orduan, lehen esan dizuedan moduan hori general intellect aspekto duala zeukala, zelan antolatu ezagutza, zelan antolatu gizartea, hemen ere zientzia batuak badu ez bakarrik zientzia unifikatzeko batzeko asmoa, baizik eta gizarte zientifiko bat lortzeko, baina gizarte zientifiko hori ez da zientzialari bakarrik osatua, baizik eta Comunidad Mundial Científica del Hombre Común. El enciclopedismo del empirismo lógico, que no solo yo mismo, sino muchos de mis amigos científicos promueven, quizás con otras palabras, con la enciclopedia de la ciencia unificada, es hijo del enfoque tolerante de la cooperación democrática, no compite el enciclopedismo de la ciencia unificada con ninguna filosofía y es antitotalitario hasta la médula. Kritikatu egin ziotelako zientzia unifikatu hori modu jerarkiko batean erekita zegoela. Si tuviera que dar un nombre a este tipo de cooperación del hombre de la calle con el experto científico, ikusten duzue, komunitate zientifikoa ez da bakarrik zientzialariez osatua, baizik eta kaleko jendea zer bai, utilizaría de nuevo la expresión kaleniana de orquestación. Kalenik egin zion kritika hori, hierarkiko egia dela zela zientzia unifikatua, da orduan berak erabiltzen du kontzeptu hori orkestazioaren. Testu hau dago, The Orchestration of the Sciences, eta bar. Hau izan zen, eta hau da azkenengo paragrafoa, artikulu horrena. Da artikulu hori izan zen, Neugatek idatzi zuen azkena 1900
da 45. Da bihotzekoak eman zion, da hiltzen. Bueno, total, nora iritsi nahi dut, eta hemen dator proposamena. Pasa. Hemen, orduan, abiatu behar dugu gaurko errealitatetik. Eta alba dugu aurreratu egin behar gara datorren errealitatea. Zein da datorren errealitatea zientziari gauzkiola eta bar, lehen ipini dizudan frente al modelo propietario, el modelo propietario de ciencia. Hori da datorkiguna. Zientzia gero eta garestiago izango da, eta zientzia ez da toki publikoetan egingo, baizik eta gero eta gehiago, bai mekanika kuantikoa, bai ikusten ari garen moduan, adimen artifizialean eta abar, izango dira konsortzio handiak. Eta funtzionatuko dute modelo propietario, jabe eredu moduan. Orduan, horren aurrean behar duguna da, bultzatu zientziaren erabilera nolabait esateko erautzailea, ez? Eta horretarako hori zientzia baturatuaren zientzia unificada orkestada izan daiteke adibide bai. Permite hacer frente a problemas complejos como el cambio climático, zergatik problema komplexuak baldin badira behar duguna da batu zientzia desberdinak, klima aldaketaren kasuan bezala, ez? Pero también los problemas del cambio climático, los que suscita el propio desarrollo científico-técnico, esate baterako adimen artifizialez. Zientzia unifikatu horrek behar du nolabait esateko zientziak aurre egiteko zientziaren desgregazioari, orain mekanika kuantikoa agertzen zaigun moduan, edo adimen artifizialean eta bar, eta klase erantzun batek erantzun behar dio modu orkestatu batean ez. Eta zientzia unifikatu horrek ofrece otra imagen de la ciencia no basada en el reflejo leninista, sino en símbolos que requiere de su producción orquestada socialmente. Construcción de la comunidad científica ampliada, para ello programa de alfabetización sociotécnica. Hori egiteko, programa horretan, zientzia unifikatu horretan, langileekin, zientzialarekin batera, kultura jendearekin batera, eta bar, horretarako behar duguna da, jendea alfabetizatu, jendea ezi, jendea edukatu eta bar. Baina ez zientifikoki, ez alfabetizazio zientifikoa beti egin den moduan, eta hemen Euskal Herrian ezagutzen duzue, ELUIAR, ez dakize, programa beti alfabetización científica. ¿Qué significa igual a MC2? Ez, alfabetizatu egin behar da sozioteknikoki. Eta alfabetizazio soziotekniko horretan, lortu dezakegu nolabait esateko hizkera eta kolaboratzeko eta kooperatzeko zubiak kultura desberdinen artean. Zientzalariak, kulturako jendea, artistak, ya está. Fin, sentitzen dut horren beste jo. Sentitzen dut. Ez dakik gogorik duzuen eztabaidatzeko ja. Baina, bueno. Ahí valeo vota programari. O sea, si hay preguntas, sin problema. Vaya. Ez aizu provokatzaile iruditu, esan duana. A ver, yo tengo una pregunta, pero no va en relación quizá con todo esto, porque me ha parecido la verdad muy denso, la verdad, para poder entenderlo a la primera. A ver, tendré que dar un buen repaso. Pero yo me acuerdo que cuando... Jo nahi pasatuko dizue pipitia nahi dut. Eta grabauta da. Grabatu duzue? Bai, zure baimenik gabe. Eskerrak izenik ez didan esan. Nire lagun min batzuen izenak, hemen fakultatean. O sea, yo me acuerdo que cuando hice contigo la recuperación, nos pusiste para que comentásemos el texto, el manifiesto de Ted Kaczynski. Y me acuerdo de, pues no sé, que, no sé, él criticaba mucho también, ¿no?, la deriva que estaba teniendo la ciencia sobre el capitalismo moderno o algo así, no sé, pero si podrías dar alguna especie de introducción o algo así para leer ese manifiesto.
Ah, pero eso es materia de otra charla. Kaczynski es una bomba, pero eso lo he metido en el libro del anarcocapitalismo, ¿no? O sea, es una especie de posición poco trabajada, primitivista, frente a lo que es la máquina, la tecnocracia, que es interesante por otro lado, ¿eh? Lo que pasa es que no era la materia de hoy. La materia de hoy es cómo situar la ciencia como tal, no el uso de la ciencia, sino la ciencia como tal, como eje de un programa de transformación. Entonces ahí no entra Kaczynski. O sea, Kaczynski pues, era un individualista total. No se he puesto ahí porque pensaba, joder, si pongo aquí una bomba o lo que sea, van a decir, pero si ese no era socialista. O sea, bueno, no sé. Pero ese es otro planteamiento que no entra en este juego, ¿no? Yo lo que sí querría... ¿Arderas izango dut orain? Yo lo que sí quería era enfatizar, más allá del tema que teníamos que abordar hoy, la importancia que tiene, digamos, la historia y el conocimiento de la historia, no solamente para hacer una historia de las ideas filosóficas, sino para cuestionar, replantear, reformular elementos, digamos, de lo que ha sido la historia del socialismo en los últimos 150 años y recuperar muchas cosas que son, pero terriblemente interesantes para lo que puede ser una política de clase hoy. Yo si os tengo que decir en 2 palabras, me parece que el planteamiento de Lenin, ya no entro en el materialismo dialéctico y eso, porque eso es ideología, ¿no? Pero ideología de Estado eso soviético stalinista, ¿no? Pero hay elementos muy interesantes en el socialismo que han sido desconocidos. O sea, ¿quién conoce, por ejemplo, a Neugat? La gente conoce a Neugat por la famosa metáfora del bote, y punto. Y Neugat es una persona que hoy se trabaja en, no sé, en visual thinking, que se trabaja en museología, que se trabaja en lenguaje visual, que se trabaja en planificación, en economía de guerra. O sea, él estuvo en los años 12-13 en los Balcanes, en las 2 guerras de los Balcanes, de los 12-13, ¿no? Y ahí fue uno de los, digamos, economistas que avanzó en el campo de lo que se llamaba entonces economía de guerra, que era economía sin moneda, y por eso es por lo que le llaman luego los consejos a Baviera, ¿no? Para desarrollar una planificación de la economía consejista de Baviera sin moneda, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, siempre tenemos unos referentes, como pueden ser una Bomber, como pueden ser Lenin, como pueden ser... Y hay otros que quedaron en una segunda línea que son más interesantes, no en tanto que referentes para una historia de las ideas filosóficas, sino para analizar su vigencia, la vigencia de esas ideas y de esas prácticas. O sea, Bogdanov no es alguien que simplemente elabora mamotretos filosóficos, porque son mamotretos filosóficos, y se queda ahí. No, es alguien que entiende que esos planteamientos filosóficos tienen vigencia y tienen pregnancia práctica, ¿no? De transformación. Aquí sí que entra en juego la tesis 11, ¿no? La 11ª tesis de... Entonces, eso sí que me parece que es importante. O criticar la teoría del reflejo de Lenin. O sea, la teoría del reflejo de Lenin, todo va unido. Materialismo dialéctico, teoría del reflejo de Lenin, realismo soviético en arte y todo lo demás. Represión, todo. En cambio, toda la crítica del empiriocriticismo, que es una crítica muy bien informada científicamente, Lenin no tenía ni idea
de ciencia. Lenin no tenía ni idea de ciencia. Y preparó materialismo y empiricismo en Ginebra desde enero a agosto de 1908. Debe ser verdad esa anécdota que siempre se cuenta, que leyó 200 libros. Pero claro, los leyó demasiado deprisa y corriendo, y entendió lo que entendió. Entendió lo que entendió. Él no estaba preparado para eso. Él era un hombre de aparato, un librado, pero no entendió. Y seguramente no entendió a Mach, ni entendió a Bogdanov, ni entendió la discusión que entonces estaba llevando sobre el monismo estructural, que es esa discusión que está en la tesis de Caterina del Sordo, ¿no? Del monismo estructural, que es 1890-1910. O sea, el monismo clásico de Mach y después el monismo de Russell, etc. Pero es una discusión filosófica que no se ha dado nunca en la historia. O sea, políticos, científicos, o sea, todo el mundo tratando de dar respuesta sobre todo a qué, pues al hecho histórico de una nueva concepción y de una imagen de la ciencia, ¿no? De la ciencia convencional. O sea, imaginaos lo que supone pasar de un mundo que se entiende, de un espacio que se entiende tridimensional, que está, digamos, representado por la geometría euclidiana, etcétera, etcétera, a que de repente te digan, no, ese espacio es uno de los espacios posibles. Yo puedo representar cualquier, por ejemplo, fenómeno de movimiento en espacios n-dimensionales, etcétera, etcétera. A partir de ahí, pues todo lo demás, ¿no? O que te digan, no, como Helmholtz, etcétera, vamos a construir la fisiología de los sentidos, pero con base en símbolos, es decir, como si fuera construir toda nuestra vida mental, fisiología de los sentidos, ¿no? Con base en símbolos, es decir, con base en fenómenos del humo, y no de observaciones como pueden ser observaciones del fuego, que era lo que hasta entonces el sentido común dictaba, ¿no? ¿Veis un poco lo que os quiero decir? Entonces, en el siglo, a finales del XIX, esta discusión del materialismo, empiriocriticismo, etcétera, no es una discusión banal, es tratar de poner las bases epistemológicas para una nueva concepción, no solamente de la ciencia, sino del mundo. Y esto es importante. Y analizar estas cosas pues nos haría mucho bien, porque como ya sabe Adrián y creo que John también, pues podéis ver, por ejemplo, un sutabe en NAI, supongo que saldría también en Gara, del gran filósofo de la Fundación Irazar, que ya sabéis quién es, pero no lo mencionaré aquí, donde, claro, en 24 pues fue el centenario de la muerte de Lenin, y entonces en honor de la muerte de Lenin, pues termina diciendo termina aludiendo a las dos filosofías de Lenin, ¿no? Las dos filosofías de Lenin. ¿Cuáles son? Materialismo y empiriocriticismo. O sea, ni siquiera llegó a leer el subtítulo, porque el subtítulo del libro es Crítica a una filosofía reaccionaria. ¿Cuál es la filosofía reaccionaria? El empiriocriticismo. O sea, quiero decir, más allá de que nos pueda resultar interesante una Bomber o desde el punto de vista histórico, lo que sí interesa es, digamos, insertarnos en una determinada trayectoria histórica, reconocernos en una historia, en los problemas que se abordaron en esa historia, en los problemas no estrictamente políticos, en sentido politiqueril, sino políticos en un sentido vital, general, ¿no? Que atañen a la ciencia, al papel del arte, al papel de la cultura, al papel... no sé, aquí os podría hablar mucho más, ¿no? No sé, o sea, la crítica, por ejemplo, o la revisión que hace Bogdanov, ¿no? Del dualismo base económica superestructura,
Por ejemplo, eso es muy interesante. O sea, vosotros tomáis ese dualismo de Marx, que está en el volumen 1 del Capital, está elaborado en los años 60 del 19. Todo este cambio que os estoy diciendo en el ámbito de la ciencia, del conocimiento, de cómo conocemos, etcétera, etcétera, Marx no lo conoció. Marx desconoció completamente esto. Él muere en el 83, pero llevaba ya muchos años mal y solamente elaboró el volumen 1, y lo que pudo hacer fue pues corregir el volumen 1, sobre todo eliminando aspectos de la dialéctica hegeliana, como sabéis, en el volumen 2 y en la traducción francesa, ¿no? Desdialectizar lo que tenía de Hegel, ¿no? Pero seguimos con nosotros en nuestros tiempos, como no teníamos una carga, digamos, tan pesada y no teníamos, digamos, pues un aparato bibliográfico y de literatura marxista tan grande y todo eso, pues eso mismo nos daba la oportunidad de familiarizarnos con cosas más dispersas, diversas, bueno, prácticamente a un tiempo pues pudimos leer cosas, digamos, que eran heterodoxas al marxismo y las propias del marxismo marxianas, ¿no? Por ejemplo. Bueno, me estoy extendiendo mucho. Lo que quería responderte. Es interesante el caso de Unabomber, pero me parece que yo no lo pondría entre las preferencias de lo que es un programa de clase actualmente. ¿Y cómo sería, o sea, cómo sabes que esa nueva concepción de la ciencia, o si va a ser exitosa, o sea, en qué parámetros se basa? O no sé, o sea, digamos, yo es que no he entendido muy bien cómo estos autores así pueden ayudar a crear una nueva concepción de la ciencia que ayude a la sociedad de verdad. O sea, no sé, ¿qué tiene que satisfacer ese nuevo criterio científico o esa nueva concepción de la ciencia? Pues la eficiencia social y la eficiencia para la transformación social. O sea, si queréis hablamos otro día, pero una teoría, una concepción de la ciencia y de la producción de conocimiento sostenida sobre la tesis del reflejo, digamos que no permite concebir los mecanismos y los dispositivos de transformación social de manera tan operativa y tan, vamos a decir, acelerada, podríamos decir, o robusta, como una concepción de la ciencia donde la ciencia es una práctica, es una praxis que ya no está sujeta a una realidad dada, sino que es el resultado de una praxis colectiva de sujetos individuales, sujetos colectivos, que interaccionan también con máquinas y con dispositivos, Latour diría actantes, etcétera, etcétera, para construir mundo. Si tú partes del mundo, eso se ve muy bien en el arte. Si tú tienes esa concepción de la ciencia como reflejo, a lo máximo que puedes llegar en el arte, ¿qué es? Al realismo socialista. Porque el realismo socialista en arte es la contrapartida de esa ciencia que refleja el mundo realmente. Mientras que si tienes una concepción de la ciencia y de la producción del conocimiento como la de Bogdanov y como la de Neugat, etcétera, etcétera, o como la de Wittgenstein en el Tractatus, o sea, el conocimiento simbólico, no un conocimiento basado en reflejos, sino en símbolos, ¿de acuerdo? La ciencia como conocimiento simbólico y como
producción colectiva de conocimiento simbólico, etcétera, etcétera. Ese conocimiento esa producción se puede hacer de 1000 maneras, y luego habrá que ver cuál es la que resulta más eficiente desde el punto de vista que quieras, de transformación social, de lo que quieras, ¿no? En definitiva, lo que se trata es de entender que a través de la ciencia construimos mundo. Mundua eraikiz egiten dugu gure burua. Entonces, si por el contrario lo que piensas es que el mundo ya está dado y que lo que se trata es de ofrecer imágenes reales, pues entonces tienes realismo socialista por un lado, tienes ciencia, digamos, realista por otro, la ciencia materialista de Lenin, no la ciencia proletaria de Bogdanov. Bogdanov es el primero que utiliza el concepto de ciencia proletaria, el primero que acuña el concepto de ciencia proletaria enfrentada al concepto de ciencia burguesa. Pero ese concepto de ciencia proletaria no es el de Lenin, no será el de Lenin, porque Lenin habla de ciencia proletaria, pero después, ¿no? Más tarde, después de... Entonces, ¿cuál es el criterio? Es un criterio de eficiencia, es un criterio que hay que probar. La praxis es la que te dice por dónde ir, por dónde tirar. Claro que tienes mecanismos para poder, digamos, orientar la praxis de manera eficiente, etc. En el caso de Bogdanov es la tectología. O sea, no se trata de hacer pruebas a tientas y ver qué es lo que sale, no. O sea, tienes estrategias, la tectología es como una especie de precedente de teoría de sistemas, como os decía, ¿no? Entonces lo que se trata es de ver cómo los sistemas se van organizando y cómo se van combinando, y las partes de unos sistemas y otras partes de otros sistemas. Entonces tiene todo un listado, digamos, de operaciones, de dispositivos operatorios para poder combinar sistemas entre sí. O sea que tú tienes estrategias para poder direccionar la praxis hacia lo que tú quieras. Si quieres, por ejemplo, para enfatizar más tal aspecto de la transformación social, tal otro aspecto de la transformación social. O sea, eso se puede hacer. No de manera directa, porque estamos hablando de tecnología, de ciencia, etcétera, pero finalmente la ciencia, incluso la ideología, la cultura, no está en una superestructura. No está en una superestructura distinguida de la base económica, además. O sea, la dualidad en Bogdanov es entre ciencia y sistemas, ciencia y sistemas. Y trabajo. No he dicho bien, entre trabajo y sistemas. ¿De acuerdo? Pero no entre base... Entonces, dentro de ese trabajo, tú lo que tienes es, pues, todo un colectivo que involucra a praxis de obreros, de gentes de la cultura, y lo interesante de todo esto es que lo que os estoy diciendo o proponiendo aquí no fue solamente una propuesta filosófica, o que se quedó en la academia, ni siquiera en la paraacademia. No. Entrad luego, si queréis, en internet. Después de todo el tiempo que lleváis escuchando estaréis hartas, pero entrad en internet y 5 minutos más y poned Prolet Cult. O sea, nuestros mejores años fueron los que yo viví como político, etcétera, que fueron los años un poco antes de la muerte de Franco y los años posteriores a la muerte de Franco. Los más excitantes, los más sexys, políticamente hablando. Pues en la Unión Soviética ocurrió algo parecido, del 17 al 20. ¿Qué es lo que ocurrió del 17 al 20? Esa es una escuela, es una escuela eterna para reflexionar, para conocer, para todas las propuestas que había, no os voy a hablar de Prolet Cult, pero movilizaban 500.000 de personas del mundo de la cultura.
medio millón de personas. O sea, no penséis que Lisinski era el único. Había muchos como Lisinski, ¿no? Yo quería preguntarte precisamente sobre la Project Cult, pero bueno, o sea, sin más, a ver si la Project Cult se puede calificar como disidencia del partido, no como un contrapartido, pero bueno, si se puede tomar como el utilitarismo de Lenin, como con un tinte reaccionario, a ver si en cuanto a eso la Project Cult por lo menos organizativamente sí que era disidente del partido. No, no era disidente del partido, era autónomo del partido. Estaba autoorganizada, la plataforma estaba organizada autónomamente del partido. Pero eso no os lo he podido decir aquí, pero justamente una de las ideas, porque esto ya lo había, vamos a decir, teorizado Bogdanov, era que este mundo de la producción de ideas, de conocimiento, de cultura, de arte, tenía que integrarse en el movimiento, pero al mismo tiempo formaba como un sistema. Es decir, no sé si conocéis a Luhmann, Niklas Luhmann y sistemas, no teoría de sistemas, sino Niklas Luhmann. ¿No conocéis? El sociólogo que estuvo en Bielefeld. Bueno, entonces era un sistema que el concepto de tectología es muy interesante porque nos habla de cómo organizar sistemas y cómo se estabilizan e inestabilizan los sistemas continuamente. Entonces, no es que exista una superestructura económica por un lado que no tiene relación más que una relación, digamos, bidireccional, pero no, los sistemas son como organismos, como unicelulares, ¿no? Que se engarzan, se separan, se vuelven a unir en una única célula, se vuelven a separar. O sea, así es como él entiende la dinámica de la revolución. En este esquema, la dialéctica no tiene nada que hacer. La dialéctica no hay una Aufhebung que supera la contradicción, etcétera, etcétera, y que estabiliza esa contradicción. O sea, la tectónica, la tectología tiene una visión dinámica del cambio, de la praxis, y nos indica cómo interpretar esa praxis en términos de estabilización, desestabilización, de organizaciones, de sistemas, pero que tienen que colaborar. Lo que pasa es que esa colaboración en muchos momentos es una colaboración tensionada, pero no fue ni mucho menos. Esto lo hablamos en otro momento tú y yo si quieres, pero no fue una disidencia. Lunacharsky aceptaba, si tú ves una historia de Project Cult, pues a lo mejor hay más menciones a Lunacharsky que a Bogdanov, porque él era, digamos, el representante, el responsable, en tanto que responsable máximo del aparato institucional de educación, etcétera, que era Lunacharsky, pero Lunacharsky animó a generar toda esa praxis y toda esa vida impresionante de la cultura en los primeros años de la revolución, porque eso era importante, no para combatir a una filosofía reaccionaria como suponía Lenin en su libro Materialismo e Empiriocriticismo, sino para una política de clase. El libro Imperialismo y Empiriocriticismo no es un libro construido desde una política de clase. El título, reaccionario, no afecta, no se dirige ni al capitalismo ni a la burguesía, sino claramente reaccionario por referencia ¿a qué? A los estamentos ideológicos que dominaban entonces el Imperio ruso, que era ¿qué? La Iglesia rusa. Entonces él compara, reaccionario es porque es asimilable a la ideología de la... pero no porque el empiriocriticismo sea un representante, digamos, del
del capitalismo o lo que sea. Lenin tampoco era no podía manipular tanto. No, pero esto es interesante. Yo no os he presentado el empiriomonismo, el empiriocriticismo como una filosofía chachi, no sé, moderna o como se dice ahora, o progre. No, esto no va de progres. No va de progres. Y no va de hacer un mejor uso que el uso que actualmente se hace capitalista de la mecánica cuántica. No. Va primero que todo va de tomar conciencia y autoconciencia de nuestra relación con la mecánica cuántica, de qué significa la mecánica cuántica, de todo el mundo que se está gestando sociotécnico en torno a esa ciencia-tecnología y que la tenemos aquí a 100 metros. Y que en el Gara vemos los cantos de celebración. Yo no digo que haya que ir en contra, pero los cantos de celebración absolutamente acríticos, no hay ninguna discusión de nada, pero de nada es de nada, y como mucho pues simplemente se hace alusión a la carestía o al elevado presupuesto que tiene el proyecto, que no conocemos ni la cuarta parte del presupuesto real que supone. Pero ese no es el punto. El punto, por eso os decía antes, o sea, una política de clase que incorpore a la ciencia y lo que supone la ciencia en nuestro mundo actual, es decir, que haga de la ciencia esa cuña roja de Lissinsky, ¿no? Que es mejor que otra cuña parecida que hay, más fuerte, más violenta. A la otra le han puesto como una plumilla por detrás. Bueno, no, esto es una tontería, ¿no? Pero quiero decir, ¿qué tengo que dar? ¿Explicaciones de todo? No. Ah, bueno. Yo no... Si alguien tiene dudas, yo nos explica. Entonces, ¿por dónde pasaría, digamos, una política? Cosa que yo no veo ni en sectores que, por otro lado, pues tienen un compromiso claro en otros ámbitos. En el ámbito de las mujeres, de la vivienda, del trabajo, de la universidad, etcétera, ¿no? Pues es un poco lo que os decía antes, o sea, que se ve todavía en esos ámbitos, se ve la ciencia como un epifenómeno, como algo que puede soslayarse porque no forma parte, digamos, de la agenda actual, ¿no? Del trabajo a realizar. Bogdanov nunca diría eso, Neumann nunca diría eso. O sea, yo soy realista, pero bueno, tampoco estoy muy desilusionado, o sea, pero soy realista y sé que estas cosas no se pueden cambiar, pero el hecho de que sea realista, incluso fatalista, pues no me lleva a la desesperación de decir no se puede hacer nada. Claro que se pueden hacer cosas. Por ejemplo, un programa de alfabetización sociotécnica. Fijaos que es una cosa que, teniendo una infraestructura, plataformas, personal, competencia, capacidad, se puede desarrollar. Y esa alfabetización sociotécnica sería alternativa a la alfabetización tecnocientífica o técnico-científica, que es la que domina pues nuestro país, ¿no? Nuestro pequeño país. Desde el UYAR hasta la información que se nos da sobre ciencia y tecnología desde los centros tecnológicos y desde los centros de excelencia científica, etcétera, etcétera. Ahí no hay nada de socio técnico. Entonces, ¿quién me había preguntado de esto? Esto concretamente. Bueno, pero no sé si conocías Project Cool, pero en todo caso, por favor, no hables nunca de excisiones ni de no sé qué. Lo que a partir del 2021, el movimiento, que hasta entonces era un movimiento autoorganizado y autónomo,
del partido, etcétera, etcétera, queda integrado en el partido. O sea, el partido asume todas las competencias, ¿no? Con lo cual, pues poco a poco, pues ya está, ¿no? Pero esos 3 años, del 17 al 20, vamos, hasta Oteiza, por ejemplo. Cuando Oteiza dice, yo he terminado con toda la escultura, con todo el arte del mundo mundial, con no sé qué, y solo ha habido en el siglo XX 2 expresiones artísticas que han merecido la pena. ¿Cuáles son las 2 expresiones artísticas? El constructivismo soviético, o sea, Proletkult, y el constructivismo vasco, o sea, él. Y el resto es como si no existiera. Y eso lo dice en los 70, no está diciendo nada más, no sé, en el 30 o 40. No, ya está transcurrido bien el siglo XX. O sea, la fuerza, incluso para el mundo del arte, ¿no? Que alguien del arte como Oteiza, que además de él, fijaos lo que es esto, él que se creía Dios, o sea, que además de él tenga que reconocer que había otro Pareco. Fijaos si tenía que tener fuerza ese movimiento, ¿no? Artístico. O sea, igual disidencia no era la mejor palabra. Era más como algo desvinculado organizativamente al partido. No, o sea, tenía relación con yo creo que lo he entendido mal. No, pero eso es lo importante. Es decir, digamos, eso es lo importante, porque si lo sitúas en contexto histórico, lo que viene luego, ¿qué es? En el mundo del arte y de la cultura, realismo soviético. Entonces es como comparar el blanco y el negro. O sea, la fuerza que tiene en 3 años el movimiento cultural, no solamente, digamos, artes escénicas, pintura, escultura, el cine, o sea, el cine, etcétera, etcétera, en 3 años, vamos, o sea, ¿quién se pone a estudiar hoy el realismo soviético de no sé cuántas décadas? No tiene ninguna importancia, ¿no? Ninguna relevancia. Mientras que el constructivismo todavía, vamos, el constructivismo soviético estaba vinculado pues al movimiento de Colonia, de Köln, del que hacía parte Gerhard Arndt, a otros constructivismos, etcétera, etcétera, ¿no? A la Bauhaus. O sea, había un movimiento a escala europea de constructivismo. La diferencia con Proletkult era que Proletkult no se entendía como un movimiento artístico, sino como un movimiento más general, pero que integraba artistas también, cosa que pues en otros movimientos, digamos, de aquellos años, pues los artistas no estaban tan implicados. Pero ¿dónde estaban los artistas sobre todo implicados? Ahí. Pero ahí estaban trabajando codo con codo y cooperativamente, pues como se ve en el caso de Gerhard Arndt, ¿no? O sea, trabajando para elaborar un lenguaje visual, para alfabetizar a la gente y utilizar ese lenguaje visual para la planificación, etcétera, etcétera. Desde el arte, porque la fuerza que tiene ese arte y esos pictogramas, o sea, tú puedes ver pictogramas de Arndt ahora que dices, esto lo han hecho en el mejor estudio de arte que se está presentando en Arco. Perdón por la referencia en Madrid. En Arco de Madrid, digo, de la exposición de... O sea, por la modernidad, por la fuerza que tiene y porque es atemporal. Ya sé que esto es un poco marxista, pero... Entonces, este tipo de dinámicas, que además están sostenidas, digamos, en una interacción con lo que es el trabajo científico, el trabajo filosófico, de elaborar estas ideas, ¿no? Empiriomonismo, etcétera, etcétera. Yo creo que son las que tienen, pues es el balance con el que hay que quedarse, ¿no? Que tienen mucho que aportar todavía y que pueden ser motivo para reflexionar sobre ellas, valorarlas, criticarlas. Bueno.
No sé si alguien tiene alguna aportación más. Pues lo dejamos aquí. Bueno, mila esker zuei, gonbitagatik, benetan. Esan behar dizuet aukera hau dela eta egoera baliatu dudala berriro irakurketa batzuk egiteko, 50 urte atzera botaz eta bar. Eta niri interesgarria egin zait. Eta horregatik pentsatzen du zuentzat ere interesgarria izan daitekela. Ni filosofia zinintzen geroago, irakurketa hauek egin eta gero, aurtiziari bilita gero, eta hasi nintzen filosofia egiten, ez? Eta gero ja, filosofia ikasita, eta baliabide filosofiko eta metodologiko gehiago izan da eta hori, beste modu batez ikusten dituzu irakurketa haiek, ez? Baina eta ebaluatzen dituzu beste modu batez, ez? Eta uhartzen zara, bi gauzez, bata da, ideia horiek, hemen aipatu ieskizuedan ideia batzuek daukaten indarra, ez bakarrik indar teorikoa, baizik eta baita ere praktikoa, eta bi, lehen esan dizuedana, ze garrantzizkoa den historiaren berrirakurketa, historiaren. Eta erakutsi zaigun historia kuestionatzen eta hori, norberak egin behar duen lan horri uko ez egitea, ez? Eta da, norbera deskubritzea ikastea, begiratzea, oso interesgarria da. Baina mila esker, aukeragatik eta nahi duzunera arte, benetan, nahi duzunera arte. Bale? Mesede egingo diezu, ez? Orain erretiro hartuta, denbora asko du libre eta, nahi duzunera. Itzen dugu eta eskerrik asko. Bale. Luis Borges, tío.